Eta jarraituko dugu enpresa gehiago ezagutzen, parte hartzaileak Go Mobility lehen edizio honetan, eta daukagu gure artean Hector Olabe, Irizar e-Mobilityko zuzendaria. Hector, egunon? Kaixo, egunon. Ekarri duzu bideo bat, non ikusten dan pixkat Irizarrek gaur egun egiten dituen proiektu nagusiak. Iruditzen bazaizu bideoarekin hasiko gara. Primeran. Handitan asmatzailea izan nahi dut mundua hobea izan dadin. Itsasoa zaintzeko eta basoak. Eta bizi naizen hiria jendea oinez ibiltzeko bezain atsegina izan dadin. Baina oraindik hainbeste falta da handia izateko. Eta hau guztia ametsa ez balitz, dagoeneko errealitatea balitz, mundua aldatzen ari da, hiriak hazten ari dira, eta pertsonak gero eta gehiago mugitzen gara. Garai zirraragarria bizitzen ari gara, mundua aldatuko duten ideiak jada martxan jartzen ari garelako. Zero isurpeneko gure autobusak Europako hiri ugaritan dabiltza dagoeneko. Hiri mugikortasuneko soluzio integralak eskaintzen ditugu, fidagarriak, adimendunak, seguruak eta kalitatezkoak. Eta gure bezeroekin lankidetzan aritzen gara, hasieratik bukaerara euren proiektua egokitu eta personalizatuz. Izan ere, hiriak bizitzeko egokiagoak eta iraunkorragoak egitea gauzak hobeto egitea da. Gure abanguardiako diseinuak teknologia aitzindaria erabiltzen du, eta 2014tik dago martxan. Irizar taldearen gaitasun teknologikoari eta ikerketa zentro honenekin dugun lankidetzari esker, lehen mailako produktu eta zerbitzuak eskaintzen ditugu, teknologia 100% europarrarekin. Ideiak helburu eta erronkak lorpen bihurtzea gauzak hobeto egitea da. Energia hobeto biltegiratzea eta erabiltzea iraunkortasunaren alde egitea da. Gure ibilgailuak lehen lerroan daude autonomiari dagokionez, eta gure karga sistema adimendunek karga denbora eta potentzia optimizatzen dituzte. Energia modu jasangarrian erabiltzea gauzak hobeto egitea da. Hiri adimendunek irtenbide adimendunak behar dituzte. Horregatik, gure flotak lainoan kudeatzeko sistemek errentagarritasuna optimizatzen dute. Sistema guztiak Irizar teknologiarekin garatuta daude, eta hasieratik amaierara daude monitorizatuta. Honenekin lan egiten dugu, gidaritza autonomoaren arloan. Sistema propioak garatu ditugu gidaritzan eta segurtasun aktiboan laguntzeko. Garraio seguruagoa eta efizienteagoa egitea, gauzak hobeto egitea delako. Europako lehen elektromugikortasun lantegia gara. Lantegi berritzailea eta abanguardiakoa. Transizio hau gidatzen ari diren pertsonen ezagutza, talentu eta grinari irekita dagoena. Etorkizuneko mugikortasuna orain errealitate bihurtzea gauzak hobeto egitea delako. Gure mugikortasun soluzioak gure hiriak eta planeta eraldatzen ari dira dagoeneko. Eraginkorrak eta irisgarriak, isurpen kutsatzailerik eta zaratarik gabe, etorkizuneko garraioa hemen da jada. Gure konpromisoa gauzak hobeto egitea delako. Irizar e-Mobility, for a better life. Hector, konta iguzu, zer ekarri dezue Go Mobility azokara, zer ikusi dezakegu zuen estanean? Bueno, alde batetik ekarri dugu autobus bat, 18 metratako autobus bat, IE-tram deritzen autobusa, hori kanpokaldean ekarri dugu, eta bestalde autobusa osatzen dituzten komponenteak ekarri ditugu. Alde batetik motorra elektrikoa, bateria modulo bat, bakarrik ez, bateria osoa baizik eta modulo bakarrik, eta gero bai konbertidoreak. Horrekin guk erakutsi nahi duguna autobusa ze teknologia dukan, eta teknologia hau Euskadin garatuta da, eta adunan eta Euskadin ekoiztuta. Eta bueno, gure hildoa da Made in Basque Country edo Euskal Herrian egundako da. Zertan ari zarete orain lanean? Zer ibilgailu aterako dituzue merkatura hurrengo urteetan, imaginatzen dute autobusa? Kontatu daiteke sekretua? Bueno, bai, alde batetik gu jarraituko dugu gure elektromugikortasun lerroa lantzen, autobusen bitartez, eta aldi berean
kamioi elektriko bat ere aurkeztuko dugu, orain dela 2 aste aurkeztuko dugu Bartzelonan eta jarraituko dugu kamioien sektore hau lantzen. Momentu honetan, zein da gehien saltzen ari zareten ibilgailu eredua? Bai Amiens Metropol, Frantziako iparraldean, eta bai iparraldeko aglomerazioan de Pays Basque bi eskaera garrantzitsu itxi ditugu, eta hori da momentu honetan ekoizten eta saltzen ari garena, ietram modeloarekin, baino aldi berean egia esan, bai 12 metrotako autobus elektrikoak karrozeria normal batekin edo autobus karroseriekin ekoizten ari gara. Orduan, bai da ietrama da pixkat gehien saltzen ari garena, baina guretzako garrantzitsua da modelo ezberdina saltzea karrozeria ezberdinekin aniztasun gai eukiteko eta bezero base hon bat eukiteko. Zein hiritan ikus ditzakegu Irizarren ibilgailu elektrikoak? Irizarren ibilgailu elektrikoak gaur egun, bai Espainiako eta bai Euskadiko hiriburu ezberdinetan, bai Donosti, bai Bilbo, Bartzelonan, Madrilen, Portugalen behar izaldu du, Frantzian, Marseillan, Londresen, Luxemburgon, poliki-poliki, bagoaz gure mugarriak egiten eta bai Euskadiko eta bai Europako hiri ezberdinetan. Eta hiriak prestatuta daude ibilgailu elektrikoentzat? Elektromugikortasuna ez da bakarrik ibilgailua saltzea, baizik eta infrastruktura bat martxan jartzea, eta gure kasuan garraio publikoan infrastruktura leku konkreto baten jarri daike adibez gure operadoren kotxerazetan. Orduan, gu implantazio hori egiten dugunean infrastruktura martxan jarri behar da. Errekarga puntuak. Errekarga puntuak jarri behar ditugu. Orduan, gu egiten duguna da proiektu guztia egin eta operador hori martxan jarri. Hori da gu dakogun erronka nagusia. Orduan, prest algaude eta operadore prest dauden, gu eskintzen duguna da, prest egotia bai ibilgailuekin eta bai errekarga puntuekin. Orokorrean nola ikusten duzue elektromugikortasunaren etorkizuna Irizar e-mobilityn? Niretzako errealitate bat da, gu gaur egun autobus bat egunero ekoizten dugu, adunago plantan ia da 200 pertsona lanean gauz, aurreikuspena hurrengo urterako bebai ona da, esan edote gu autobusak saltze jarraituko dugu, orduan nire esango duke errealitate badala. Eta etorkizunari begira, jarraitu behar dugu produktua garatzen, herrialde ezberdinetan implantatzen, eta kompetitiboak izaten, bai produktuekin, salneurreekin, eta bai mantenuekin, eta bezarari ematen diegun soluzio guztiekin. Ibilgailu elektrikoa da etorkizuna edo beste zerbait asmatuko da? Nondik nora dijoaz ikerketak? Nik uste dut etorkizuna garraioari buruz hitz egiten, garraio pertsonalizatua izan behar da etorkizuna, hori alde batetik. Nik uste dut kotxea, gaur egun daukagun kotxea desagertu egingo dela, garraio publikoa sustatuko dela, eta argi daukat segurunik elektrikoa izango dela eta autonomoa. Eta gaur egun leku batetik bestera eruten gaitun ibilgailu hori aplikazio batekin, telefono bidez eta eskatuko dugu, gu gauden lekura etorriko da, edo esango digu leku batera joateko, eta gero ibilgailu hori hartzeko, txikia izan laike edo oso handia, eta beste leku batera egongo duzku. Eta segurunik elektrikoa eta autonomoa izango da. Baina, horre altzeko, nik uste beste 10 urte edo izango ditugula. Beraz, ezagutuko dugu. Bai, guk bai behintzat, hori espero dut. Eskerrik asko, Hector, gurekin egoteagatik. Zuei, eskerrik asko, zuei.